Azaroaren 25arekin lotuta eta indarkeria matxistarekin lotuta, hedabideen erronka bat izan beharko litzateke ulertzea indarkeria matxistaren kontzeptua bere osotasunean. Ez ulertzea denikan bakarrik bikote barruan egiten diren tratu txarra, baizik eta ulertzea pixkat ekonomia feministak eman digun ikuspegi hori askoz ere zabalagoa indarkeriari buruz, eta azkenean da indarkeria kokatzea sistema neoliberalaren barruan eta patriarkatuarekin lotuta, ez? Pixkat nola sistema hau erreproduzitzeko beharrezkoa den emakumeenan ikusezin hori eta horrek eta sistemak berak nola bultzatzen duen emakumeak leku horretan mantentzea, ez? Eta pixkat emakumea kortik atera nahi dutenean, orduan sortzen da hien aurkako indarkeria. Eta indarkeria da egiturazkoa, indarkeria da fisikoa, indarkeria da ekonomikoa, indarkeria da simbolikoa, modu askotako indarkeria da. Eta bideoi falta zaigu, bueno, gizarteari nik uste dut ere bai bezala eta instituzioi bezala falta zaigu ikuspegi hori irekitzea eta ulertzea. Azaroaren 25ean eginez reportaje bereziak indarkeria matxistari buruz, ba, segurazki irakurren aurrean oso ondo geratuko garela, baina faltako zaigula gainerako egunetan txertatzea gure funtzionamenduan perspektiba bat ahalbidetuko duena emakumeek izatea presentzia handiagoa hedabideetan, kontuan hartuak izatea aditu bezala, eta baita ere aterako ditula hedabideen funtzionamendutik eta hedabideen edukietatik estereotipoak eta genero rolak, ez? Aterako duela beste figura sexista hoiek eramaten gaituztenak askotan emakume bat baloratzera, ba, bere itxura fisikoagatik, edo emakumeak bakarrik agertzera, ba, ama roletan, bikote roletan eta biktima roletan eta oso edertasunarekin lotuta. Pixka bat perspektiba hori barneratzen baldin badugu, eduki batzuk automatikoki albo batera utziko ditugu eta hasi ahal izango dugu beste bide bat egiten integratzaileagoa eta emakumeen duintasuna errespetatuko duena.